Ongi etorriak Nafarroako bufoietara! Baina berri txar bat dugu. Bai, azken horreko programa da ja elkarrekin. Kakazarra. Bai. Pena. Baina horrendik ditugu, hau eta bestea, osake, Jin-jan, ez, berri ona ere. Jin-jan. Horrendik bi ditugula, gaur. Bale. Horrengoa eta horrengo egunekoa. Hori, hau eta beste bat. Osea, negarra baina ja... Bai, negarra baina poza, eh? Negarra baina poza. Bezi gozo, sentsazioa. Zer modu emozarete, ongi? Ba, oso ongi primera. Super, izan da ikusgarria, buah, txabal. Que guai. Wow. Pues ni berri freskoak jarri ditu zuentzat. Bai? Zeintzu? Bai, bat oso arraroa, bueno, niretzako bintzat oso arraroa. Begira, igual ikusiko dugu lehenengo bideo eta gero esplikatuko dizuet zertaz joan. Venga. Venga, guazen bideo ikustera. Ala! Ikusi duzu, Bai, berri. Ze interesgarria! Super interesgarria, zeintzen berria. Hombre, Osa, titularra. kale bat Zabaian. Bai. Ez kale bat Sabanan, kale bat Zabaian. Zabaian, akaso ez zuen ulertu? Hori kale bat zela baina Zabai batean? Bai, nik ulertu dut. Perspektiba Nik ulertu dut, bai. Hori txinan dago, existitzen da, Txinan dago. Bai, horrengatik, bai. Nik uste dut, hori izango zela tipiko, kalea egiten ari zela tipo bat, eta hasi ziren, eraikuntza bat egiten ere bai. Orduan kalea joan zen goraka. Ez tipoa zegoen kalea egiten, eta besteak eraikuntza egiten, orduan tipoa esan zuen, zer gertatzen da hemen? Eta gora. Nik galdera bat daukat, ez dut oso ongo letzu, ze da, etxe bat bakarrik dagoela, etxe batean bakarrik dagoela kale bat, ze etxe bat balin bada, bloke bat. Ez, pum, erortzen da, eta nora doa kalea. Ama, bizikletarekin atera! Osea, pisuak daude eta jeisten duzu eskailera sartzeko zure etxera, edo, osea, bloke batzuk daude, ulertzen duzu esan? Bai. Nik uste dela... Bai, hau kale bat da, eta repente kaleak egiten du. Eta gero, ez? Nik uste dela montaña rusa, ez? Osea, izango da, como... Kutuk. Claro, hori ez da ikusten irudian. Claro. Igual ez da tukutuko, igual da poing, behan eta... Bidaltzen dizu... Katapulta, ez? Zuzo askal, pum, eta jarraitzen duzu goian. Bai. Ba ez du esaten. Gainera zu, balin bazaude goiko pisuan, eta balin badago jende guzia ibiltzen, entzungo duzu zure etxean. Gainera kotxeak eta dena daude. Eta trena pasatzen da ere. Trena pasatzen da ere. Ez dugu ikusi. Bueno, bani... Orduan ez da kale bat etxe baten gainean da, etxe bat lurrazpian. Izan daiteke, ez? Igual da Hobbit Town. Hobbit Town, baina argi nahiko txo zegoen horre. Ja, ez dut. Bai, kalearen goian bai, baina etxean... Baita ere? Patio bat, patioak eta terrazak daude, baina hori kale bat, ez dut ulertzen zentzua ez bada dagoela prezipizio bat eta gainean dagoela zerbait edo zer modernoak izateagatik. Izan daiteke, moderno... Edo agian... Igual izan zen ake noien huevos eta rum, ez? Edo ez dakit, azten direla auzoak egiten ezakizu egon etxeak eta ja ez dago tokirik eta... Badakit zergatik den. Venga, esai gozu. Eske, begira hemen jartzen du. 5 solairuko eraikina muino baten gainean dago eraikita. Muino baten gainean dago. Muino, mendixka. Mendixka baten gainean dago eraikita. Claro, orduan errepiderik gabe, claro, igogailu batekin edo horrelako zerbaitekin igo beharko lirateke eraikinera. Orduan horregatik egin dute errepide bat muinora llegatzeko. Pentsatzen itxen. Hor da muino da planoa eta... Claro. Orduan, a ber, itxoin, errepidea da horrela, baina etxea dago hemen. Osea, da como... Ez dago hemen. Ja, gira da. Orduan. Osea, moztu dute erditik... Muinoa.
muinoa, eta errepidea da, hola, osea, errepidea da teilatua, eta gero jarraitzen du betik. Ez dakit. Zortzen duzu, Izan daiteke, bai ez, hor ikusi dugu. Eta kale horrek dauzka aspersoreak eta dena? Imaginatu Imaginatu, aspersoreak zuaitzei regatzen zu hor arropa Ja. Ai, uriari, aspersorea edo badago mozkor bat etortzen dela beretxera. Eta erortzen da. Ez, eta pixa egiten du. Pixa egiten du. Eta zaizu horrela. Hemen... Oie, izan daiteke. Bai. Zer raro. Eske baude... Edo lapurrak sartzen dira zure etxera rappel egiten. Ez? Rollo Misión Imposible. Izan daiteke, lapurketak. Ez ezki gustatzen. Oie, pues badaude eraikin nahiko arraroak munduan, ez? Bai, ni ekarri ditut adibide batzuk. Ze ondo, ze proposa! Hasi naiz apuntatzen, bapatean hor okurritu zait. Eta hasi naiz apuntatzen eta gero eta gehiago ateratzen ziren, batzuk kontatuko dizkizuet. Perfecto. Gero pentsatu zuek nun biziko zineten. Hauen artean? Hauen artean edo beste bat asmatzen baduzue. Venga, bale. Izan behar du txikia edo arraroa. Arraroa. Etxe arraroa, txan-txan. Daude batzuk, gauza birziklatu ez egiten direnak, ez adibidez. Kontainer bat, ez? Ni hori begiratu nuen, Kontainerrarena. Claro, orain dela... Terreno bat hartu eta egin, kontainer. Eta kontainer bat jarri... Baina ez duen. Kontainer batean, gero... Bai, dira kontainer maritimo, itxasontzietan joaten diren kontainer handi horiek. Horietakoak, bai. Egin daitezke gauza, eleganteke. Edo, gauza bat rehabilitatzen, ez? Orain dela asko egon zen gauza bat, ez? Ur deposito bat, adibidez, edo garaje bat, edo, ez? Olako gauza asko daude. Baina, arraroenak esango dizkizuet. Zuaitz batean baita ere, zuaitzetan daude. Bueno, zuaitzetan orain daude supermodan, Eta gainera kriston dirutzako horretu dintzute. Daude kampinak, ez? Kampinak, glamping. Glamping. Glamurous camping. Baina hori ez da zuaitzetan, ez? Bai, baita ere. Glamping. Bueno, glamping esaten dute como tenda campaña super guaietara. Bai, da rollo más tipi bezala. Bai. Baina horietakoak balio dute. Balio dute, ez? Ja, gero dago, hori... Gainera, dago hor zuaitzean. Alokairua garestia bada, hauek izango dira. Baina arraroa denez, bitxikeri moduan saldu dezakezu, ez? Mudatu nahi duzu, zuaitza moztu. Hartu zuaitza eta venga, mitxu. Hala, Leo. Etxe esferikoa zuaitz batean, gero dago karakola, etxea. Hala. Eta da, zuk sartzen zara karakola batean. Eta? Eta? Claro. Baina Baina karakola batean nola ingo zulo, eta jan, eta... Bueno, moldatzen duzu, zuzaude, forma da karakola batena, eta hor dago izten duzu, eta daude mosaikoa... Egun batean jaikitzen zara eta egiten dizute begiek. Ja, eta bihurtzen zara animali, itxasoko animali. Karakolean. Gero, harrietan dauden etxeak daude, adibidez, arbaizinen ez, daude batzuk niego nintzen etxe batean. Argera zen, paretan, ez? Bai, adibidez. Estilo hori? Bai. Bueno, hori ere ezagutu dut ni ere. Bai, honi pareta baten edo mendizka baten arroka edo erabili eta hor bertan eraiketxea. Eta ezagutu duzu norbaitan bizi dena? Bai. Eta badaukat elektrizitate eta dena? Bai. Baina ez dakit nola. Ez, igual, plakas... Superondo bizitara, Generadore bat. Claro, bai. Edo plaka solarrak, ez? Horrekin ere... Bai. Ja. Orain plaka solarrena... Dago, a tope, bai. A tope, bai. Pikapiedraren etxea, reprodukzioak, ez? Gero, dago etxe piano bat. Etxe piano bat. Baina piano de cola, por lo menos, ez? Bai, egoteko. bai, eta zuzua zibiltzen eta... Buelta ematen diozu, Etxe transparente bat... Buah, pues guztiz transparentea ez dakit, baina intimitateagatik. Baina niri gustatzen zaizkit pila bat etxeak dituztenen kriston kristalera hundia. Baina dena kristala? Ja, komuna ere bai? Bai. Osea, taza ere bai?
Osa, ikusten da rekorrido guztia, kakarena edo ez. Zen dena transparente, oza, pareta guztiak transparente, gero barrukoa igual ez. Eta zu ere inkilinoa transparente. Transparentea. Ja. Orduan ez dago etxe, ez dago ezer, zoaz. Eta kotxak, Oye, pues hori, oza, guztiz ez, baina gustatuko lirateke, horrelako. Etxe invisible bat? Osea, Ez, transparente? baina kristal asko kristalera, dituena. baina Bai. nik imaginatzen dut, Hor Baina bas- dena, berak esan du dena. Ja, dena ez, dena ez. Dena ez. Paisajean edo... Bai. Hori bai. Bai, landa ere moa. Baina Iruñan adibidez... Hombre, Iruñan ez. Begiratze kuadropolita, eta transparentea. Ja. Bai, kostatzen dizkit 20.000 euro. Claro, hau. Nun egon zen performance bat, Barcelona, edo, bueno, uste dut Barcelona izan zela, edo, bueno, ez dakit oso ongi eskaparate batean jarri zela neska bat bizitzen. Orain gertatu da hori, orain gertatzen ari da hori, tipo bat, ez dakitzen movidagatik, eske, karo, ez dakit, osea, Eskaparate batean. eskaparate batean jarri da ere zerbait denuntziatzen. Hori, bai. Tipo bat. Eta ari da hor, bai. Eskaparate batean. Osea, denda bat alkilatu du edo... Ez dakit bere denda zen eta jarri, ez nahi zoroitzen, eski ez dakit zehazki, eski irakurri nuen gainete, baina ez dakit zehazki orain zergatik zen. Baina uste dut izan zela, ez dakit zengatik inputatua izan zelako eta, como... Eta bera handago eskaparatean. Bai, denuntzia moduan, ez dakit zergatik, ze Eta pena. zer egiten du? Eski ez dakit, zehazki, eski gainetik irakurri, venga, behartuko dut. Aizu dugu jarri kronometro. Ez dugu jarri kronometroa, Xabi! Ai, ama! Egia oso, arrazoi oso duzu. Bueno, ba, 10 minutu? Venga, 10 minutu gehiago eta listo. Gero etxe tobogana, orduan, hori, pues, tobogan. Ez Bai. dakit igotzeko, ez dakit zer egongo den, baina, bueno, igual eskailera batzu, Autobusak ies egingo dizu, bano, Eta ja, zeratzen zara. Ventanillatik autobusera. Etxe monopatina, dago dena U bat bezala, eta bezalako... Skate egiteko. Eta zuzoaz etxetik skate egiten. Sukaldera. Jende dago erotuta, Eta, Jende dago oso erotuta. Bai. Nola, joder, tio. Etxe burbuia, dena burbuia forman. Gero, azkenekoa, apuntatu dudan azkenekoa, etxerik txikiena. Eta etxerik txikiena dena da plegable. Orduan zu daukazu maila, gero ematen diozu buelta, daukazu ea. Ez dakit, ez dut... Zenbat izango dira? Super gutxi, Bost? Ja, Munduko etxerik txikiena? Bideo bat ikusi nuen eta esaten zuen, bueno, hori, daukazula dena telebista, gero maila, gero dena plegablea, ez? Osea, dena, eta esaten zuen, txarrena da, zure aitarekin egin behar duzula lo elkarrekin. Claro. Oe bat bakarrik dago. Bera ez da plegable, ez? Bera ez da plegablea. Imagínate, maitalea ekartzen duzu eta egiten zu aitarekin, hiruak oroean. Ja. Hori, bueno, etxerik txikiena, Maitalearekin, eta txikienean aita horrela bizitzena. Zer moduz, Kafetxo bat. Super gertu horrela aita. Ze, zure klasai, Imaginatu. Oietatik zeinetan. Txikiena ez. Ez. Ni de koña. Ni ez naiz ez da sartuko hor. Nik uste... Eta beste bat, zombien kontrako etxe batean, babesa orduan. Guau! Nahi duzunean, transformatzen da eta bunker batean. Nahi duzunean? Bueno, Uste dut gau ez, Gau ez, osea, da inevitable. Uste dut botoi bat daukazula bunker batean bihurtzeko eta dena estaltzen zaizu eta... Vale. Hombre, pues... Hori izango litzateke praktikoa, ez? Praktikoa zertarako, Zombiak ekartzen baldin badira. Zombiak, gaude, etortzea. Etortzea, bira. Zombiak edo... Israelen kontra... Ez, baina bai, osea, mundu bukaera ailegatzen baldin bada, hori izango litzateke praktikoena. Baina nik aukeratu behar baldin banu, izango litzateke kristalerena. Baina aukeratu... Kristalikoena, baina... Etxe guztia kristala, Bai, Daukazu guztian? baina aukeratzen dut non. Amiga! Eta zuzeu Corina. Eta esango didazu non. Eta txori bat kristalaren kontra. Hori gertatzen askotan, Kristalera dituzunean, buf, txoria. Egon beharko zinen garbitzen kristalak. Ja, bueno, claro, kondizio gezitu jarri. Eta gero tirafondo bat puskatu eta, nun zegoen, zer, Claro. Dena kristala. Baina dena ez da kristaleskoa, bada kristalez inguratutakoa. Zu, Xabi? Ni kontenedorena. Ja, zeukan ideia. Oye, pues... Hori merkeena izango da. Bai.
Gainera egin daitezke, bat bestearen gainean jarri ditzazkezu horrela egin dezakezu... Lego bezala. Bai. Ni hori, baina gustatu zait asko zuhaitzarena. Hombre, egia dago, azten duen, bai, zuhaitzana. Zuhaitza, bueno, kontentu, zuhaitza gainean. Si, hombre. Zuhaitz gainean. Ez, zuhaitzan. Hori oso polita da, Neguan, kriston putada, nik uste hotza pasatuko genukeela. Kontenedorean? Ez, zuhaitzan. Zuhaitzan. Bueno, kontenedorean igual baita ere, ez? Ez dakiz nolako aislantea. Aislantea, ez, jartzen diogu. Tarimas flotantes, suelo radializado... Eta horrelakoak. Eta... Pienso granulao... Kristalena hotza baita ere, ez? Bai. Ai, txika, ez dakit. Ai, txika, igual agertzen duzu, Ez dakit. Gainera, zaude kirola egiten eta dena enpainau, etxe guztien. Kirola egiten edo... Egin behar dut kirola etxean, eta dena enpainau. Titaniken bezala, ez? Ai, amatxo maitia. Pues badakizu bestera nola joan gaitezke bizitzena, Marzera edo, galaxiara. Eta gero dakizu ze eskatu dezakegun. Galaxiara. Eta gero dakizu ze eskatuko dugun. Lotzen. 30.000 euroko reskatea itzultzeko. Ideia hona ala ez? Pues es que... No, pero hau da oso ona egia da, Porque, zegoen... Galaxiara joan? Galaxiara joan omen zen astronauta bat, eta iruzur bat sortu zuten. Interneten bidez? Interneten bidez. Baina astronauta hori joan zen benetan edo ez? Ez dakigu. Bale, kontatu notizia. Ze, asuntoa da, esan zutela astronauta bat joan zela, eta eskatzen zioten bere bueltarako ezin zela bueltatuta ez dakiz zer, 30.000 euro, mesedez lagundu tipoa bueltatzeko. Pues emakume batek pagatu egin zituen 30.000 euro. Daude hasiberriak. Ez naiz barru egiten emakumeaz, ez? Hombre. Erorial gara, ez dakit nola, baina... Ja, iruzurretan. Iruzurretan. Bueno, ni erortzen bana ezin ditut 30.000 euro. Baina hala ere, ze diskurso hona euki bar duen, ez? Bai. Ze, karo, Konbintzente. ez daukat norbait espazioan, mesedez 30.000 euro, ja, punto partida bezala, zaila da, hori saltzea. Baina Timo batzuk daude... Bai, baina, jo, Ze argumentoak... Pues badirudi esaten zutela tipo hau... Han ez dago hau... konsuladorik, ez diote lagundu... Pues eski esaten zuten zela Nigeriako printzea. Astronauta. Ez, astronautekin batera joan zen hori eta behar zuten aguentatu. Bai, eta jo que se igual tipa zen supermonarkika edo, eta esan zuen, bueno, pues eski, jaro, Nigeriako printzea gueldatu behar da. Imaginatzen dut dena Nigerian geldituko dela, ez? Nigeriako norbaiti timatu zioten Nigeriako... Igual ez, igual timatzaia zen beste norbaitekoa. Ze printze, baina Nigeriako printzea balin bazen, igual zen maitale bat. Maitale bat, dikusi izan behar dela maitasun kontu bat, bestela... Olakoak gertatzen dira, ez? Botatzen duzu interneten bidez maitale bat, ezagik zer, maitasun distantzian, ez? Eta por lo que sea hilargira doa. Eta por lo que sea hilargira doa. Behar dut dirua, ezagik zer, pim... Badago Netflixen, ez? Dokumental bat, El timador de Tinder, deitzen dena. Ah, bai? Bai, tipo bat geratzen zela neskekin, eta eskatzen ziela dirua, ezagik zen bat, ez dut ikusi, baina... Eta hori, eta zenbait jende ematen zion dirua, eta gero hori desagertzen zen. Eta, claro... Baina hori ez zioten denuntziatu? Rollo, hau da? Tipo honi, imaginatu azkenean bai, baina karo, igual, imaginatu zela igual ere perfil faltsu bat, edo ezakit orain dago verifikazioa, ez dakit leheno. Baina ikusi zaio aurpegia. Bai, baina ez baldin bazen bera aurpegia. Baina ez dira geratzen. Osea, eskatzen dio dirua, eta ez dira geratzen. Ez que badago jendea dituela erlazioak. Baitu jendea dituela erlazioak online. Hala ere, portua jarraitu daiteke mugikorreraino. Bai, azkenen uste dut harrapatu ziotela. Baina, bai. Timo batean. Horregatik ari zara, eski badaude Timoa! Kontatu. Nire bai, Sarrera batzuk erosi dituen interneten bidez. Kontzertu baterako. Internet baina ze paginaren bidez. Ez dakit ez dut gogoratzen. Eta esaten zidaten, deskontu bat dagoela. Gainera, bi alditan erosi dituen, lehenengo bi niretzat eta beste lagun batetzat, eta ja, animatu ziren, eta honetan ez nien kasurik egin, eta deskontu bat dago. Eta
Eta ni, emango diot eskontuari. Eta orduan, ordaintzen zenuenean, eta bapaten esango, ez, hau da, zeia eskatzen zidan ezak zer. Itxi nuen deskontuarena eta jarraitu nuen prozesua. Eta bapatean hori hilabetean begiratzen dut kontua, begiratzen dut kontua eta hilabetean, 18 euro kenduta. Eta ezak zer... Suskripzioa ezak zer, Suskripzioan. Eta irakurri nuen, jartzen zuen izena. Gainera dira, importe txikiak zuez konturatzeko, ez? Eta jartzen zuen, eta jarri nuen interneten. Ezak zer, eta Timo de tal irakurri nuen, ez? Ez dugu horatzen bestela esango nuke. Timo bat zela, eta, suskribitzen ez da hain Timo. Bai, zu suskribitu zara, baina nahi gabe. Nahi gabe, egiten dizute zu nahi gabe eta ez bazara konturatzen, hor zaude, eta jartzen zituzten testimonioak egon zela 5 urtez. Eta, klaro, hilero 18 euro, ez zara konturatzen, Eta gainera, 5 urteko hori zen astronauta. Joan zen hau eta horregatik bengantza bezala eskatu zuen gero 30 milioi. Ez baina, niri gertatu zaidan hori Amazon Primeekin. Nahi gabe, esman nion, Nik ere bai, egin nuen hori. Amazon Primeekin? Bai, gertatu zuten, eta bapatean kobratu zidaten. Eta bapatean azten zitzaiten kobratzen hilabetero. Bai. Eta konturatu nintzenean, idatzi nien, en plan de, a ver, kendo suskrizio eta bueltatu dirua. Osea, ni eman nion como prueba gratis edo, bai, horrelako zerbait. Eta, gero kobratzen jarretzen zute kobratzen. Eta, kendu zenuen? Bai, aldatu idatzi. Bai, niri ere bai. Nik tontoa izan ez nire. Gertatzen, nun dago nire kamera? Gertatzen bazaizue hori? Egin. Gertatzen bazaizue hori, idatzi toki horretara. Jeff Bezos. Eta Baki gunun bizizaren. idatzi zarela suskribitu nahi, eta dirua bueltatzeko ez duzula zerbitzurik erabili. Hori esan nioen baita ere, ez du zerbitzurik erabili, osea ikusi dezakezue ez duta da ezer erosi Primeekin edo zer. Eta itzultzen dizute. Ze ez aie komeni ez da ere esartzean... Bai, lio batean. Bai, zuri hori ere gertatzen da? Neri etorri zitzaidan tipo bat Madrilen nengoenean, Baieka zen. Tipo bat fisiko? Fisikoa. Ingelesa. Perdona, amigo, no sé qué, tal. Bueno, esaten zuen, zeukan diskurso bat super landuta. Mesedez utzi 20 euro, etorri naiz, ez daukat etxerik, lapurtu didate kartera, mobila, dena. Esan nion, Toni nire mobilkorra deitu ez, baina ezin dut, ze orain ez didate hartzen, baina behar dut dirua, orduan diru horrekin hartuko dute konsulatuan telefonoa eta deituko dute etxera, eta ez dakit zerko. Diskurso bat, da nik esaten nion, ez dakit, azkenean, tipoak hasi negarrez, tal, ez dakit zer. 20 eurogatik, Orduan esan nuen, bueno, ez dakit, konfiatu behar dut. Osa, ikusten diotola, eman behar diot konfiantza, hasiera batean, ez? Eman nizkion 20 euro, eta esan nuen, joan nintzen etxera, gaztuta. Gero, handik aste batera, nire pixukidea. Tio, etorri zait tipo bat, eman dizkiot 20 euro. Eta eman zizkion 20 euro ere bai. Eta gu esaten, ez hori izan da timo bat, tio, niri ere eskatu zizkian. Eta ja, joan ginen kalera, bere bila, ez zegoen, desagertu zen. Eta gero, handik, 3 astetara, eskatu zizkidan niri berriz 20 euro. Orduan zen oso antzerkilari ona, baina memoria txarra zeukan. Ze, karo, bueltatu zen, tipo berdinera, toki berdinean, hori da hori ez da oso smart. Orduan, azkenean, hori, esan nion, bai, itxoin, erderaz, eta gero lagunari euskeraz. Hemen dago tipoa, Etorri. Bai, ari diot esaten 20 euro ekarriko dituzula nire partez, eta hemen dago lata. Eta etorri zen, eta esan genio, eta jarri zen tipoa superbiktimista. Bueno, eta zain nahi duzu egitea, ez dakit zen, no seke. Eta ez izkizun multatu? Ez, ke ba. Orduan, joan zen. Eta denuntziatu zueko zerbait, Bai, ez zegoen ez ere egiterik azkenean. Orduan, ikusi genion beste egun batean, ikusi nion nik bizikletan pasatzen, tipo batekin izketan, eta esan nion, timo bat da! Ez jozu egin kaso, timo bat da! Eta bestea giratu zen, eta zer hori zara! Ostia, baina, ostras,
Ikusgarria erabili zituen argumentu guztiak, ziren, ez zidan utzi ezer horrela zalantzan. Ni esan nuen, bale, bueno, egia izango da, ikusten diot situazio honekin, azaldu dit dena inongi, ingelesa da, hemen dago, ez dakit, hola jantzita bixera batekin, ematen zuen giri total. Orduan, nik eman izkion, €20, eta gero esan nuen, joder. Ser fuerte. Pues nire dut izaten behin kontrako dazu. Timo bat egin zen. Ez. Osea, ez da timo, baina da... Dena gezurra da. Hori, dirua eskatzeari buruz, nik behin ikusi, osea, bueno, nengoen egoera batean, non lapurtu zidaten kartera, dirua, guztia, nengoen atzerrian, eta gainera, ni ez nintzen 18 urteko, osea, 17 urte nituen, eta atzerrian nengoen. Eta karnet faltsu batekin sartu nintzen diskoteka batetara. Jugando fuerte. Eta diskotekan lapurtu zidaten kartera. Guztiarekin, nire DNI-a, nire dirua, tarjeta, ez faltsua, barkatu zen faltsua zen lagun batena, utzitako. Eta lapurtu, galdu duen DNI lagunaren DNI-a, nire DNI-a, kartera, dirua, txartela guztia. Osea, trauma. Eta nengoen hor bilaten tal, geratu nintzen gainera bakarrik, atera nintzen, eta nengoen bakarrik, ez nukan dirua ez bueltateko etxera, ez taxi bat hartzeko, nire etxea zegoen oso urrun. Nun hori, Londresen edo nun? Bai, ondoan. Eta etorri zen Xabi eta eman zizkizun €20. Eta etorri zen Xabi bezalako majo bat, eta ni nengoen hor kalean gainera nengoen gaizkital, eta etorri ziren bi tipo. Atxeren, como ligatzeko edo, hitz egiteko intentzioarekin, eta nire plan ditu gutxi bakean. Eta azkenean ja, ikusi zuten, nengoela desabezu, eta esan ziaten, zer du zuen plan, ongi zauden, no seke, eta ez kontatu nien. Eta kontatu nien esan nion, mierda, ze orain, edo jatorrak dira, edo aprobetxatuko dira nietaz, porque, claro, sabes? Eta tipo, lasai, no seke, lagunduko zaitugu, sartu gure taxian gurekin, ez dakizer, eta jomo gara etxera. Eta ez izun beldurra eman horrek? Eta ni de koña. Ez, ni ez noa taxian zuekin, barkatu, baina ez dut konfiatzen. Osea, barkatu, baina ez dut ezagutzen, eta baietz, benetan, garela majoa, gara, hau, ez dakizen, no seke, talikoa, ez naizela joango. Eta azkenean, bietako biak esan zian, begira, bakizu zer, ulertzen zaitut. Ulertzen zaitut, ez zuela konfiatzen, porque gainera zaude gora honetan, eta orduan, tori dirua, hartu taxi bat, eta joan etxera lasai. Eta ni zer? Eta bai, tori lasai. Bale, baina eman zure mugikorra, eta horrela bueltatuko dizkizut dirua, zini berez, dirua daukat, baina ezke da horien ezin dizute zer eman. Ez, lasai, benetan ulertzen zaitu da, no seke, ez, eman mugikorra eta bueltatu, ez. Orduan eman zuen buelta tortillak, ez? Bai. Venga, etorri gurekin, bueno, tira, baina jarri mugikorra, ez. Bai, nik uste. Ez, joder. Bai, pero, oza, nik uste. Tori €40. Hostia. Hori nire kartera, begira, aukitu dut. Polizia. Eman ziztean dirua, eta bueltatu nintzen nire etxera, eta listo. Hala. Bai? Eta justo kartera etxean. Ai, hemen zegoen. No, pues es que urrengo egunetan azkenean agertu zen nire kartera, bueno. Lapurtu zizuten edo... Bai, agertu zen nire kartera. Orain. Ez que nik ez du eskutatu nahi guztia, baina la cosa es que nik astera nintzen baita ere ingelesa leku batean, eta agertu zen leku horretan. Osa, que badirudi nirekin lagun edo ikasten zuen batek lapurtu zidala. Orduan, izan zen oso raroa. kompasio punto bat eta aurkitu zuen. Eta gero bota zuen eta aurkitu zuten bizi ginen lekuen ondoan hor botata eta, osea, bai. Bueno, jo que sé. Vale. Sin más. Bueno, jende jatorra dago, Baina bai, gero horrelako majoak ere behar ditugu munduan, porque batzutan timoak dira, baina bastatzen dira beharrak. Ja. Eta horrela, ekipo, horren enroiatu gara, tope, con la cope. Nola guazen bonarekin? Pues ongi, seguro, ongi, zeba, ongi. Bueno, urrengo berria. Amazon Prime suscrito. Urrengo berria. Venga. Haure oso interesgarria da. Bota. Ze, da, tipa bat, ikusiko dugu irudia. Eta ikusten dugu bitartean esango dizuet. Ikusten duzu txaleko hau. Txaleko hau. Eta polita da edo ez. Oso. Jantziko zenukete? Zer da? Sobrao, bai. Zer ez dago egina? Ni uste dut azkure emango zidala
Zer ez dago? Ez, besoan ez du ikutzen. Eta zergatik igual lepoan. dago estalita bere burua? Porque txalekoa dago bere hilarekin egina. Txon, txon, txon! Tipak pasa ditu 20 urte, egiten txalekoa. Zenbat ditu? 60, hasi zen, 40rekin. 40 urte dituela, bai? Zenbat pisatzen du? Ez duzu irakurri leheno? Bai, 40 urte ditu. Zenbat urte? 40 urte zituen hasi zenean eta orain 60. Kilo bat hile bildu ditu. Eta hola. Dutxatik edo nondik? Dutxako zulotik, hola? Buaje asko. Nire imaten da kiston nazia, Claro, guztitzen bada beroki hori izango da. Zen azka. Desegin egingo da edo ez? Ez, nire dut josi duela, izango dela beroki bate bizon, baina bere hilearekin. Gainera, iupiko du alaba bat eta Tori, zure seme entzat egin ditut txikitxoak. Ez da behar. Amonaren berokia eta guztiak ez. Guztiak kajoi batean eta... Amonak nahiko lukezuk hau jantztea. Bueno, alabatxo, tokatu zaizu. Zen azka, Ai, belartako bat dago bez, trabatuta. Ai, txikle bat. Ba, ez dakit pizkat nazkagarria. Bai, ez dakit zergatik ematen digun nazka Ja, ideak. niri ez ditain hainbeste nazka Bai, ematen. muri bai. Niri emango balirate txaleko hori, ba igual jarriko nuke arazorik gabe. Arazorik gabe? Bai. Bai, hilea da. Ja. Zure hilarekin. Edo berea, garbia gongo da. Berrogei urtez hori Baina garbitzen da. Garbitzen da. Bai. Hori tratamendu bat eukiko du, emakumeak egingo zuen... Txampu antikasparekin, Antikaspa, antipiojos. Imagina tu piojok, bueno, ez, porque berez piojoak behar dute zurrupatu odola, orduan ez lirateke joango. Ez. Gainera hori egongo da, hile bakoitza egongo da, klasifikatuta. Hau da, 88koa. Hau da, 88marrekoa. Gero, 88koak, 88marrekoak, orduan pixkatola homogeneo. Urteetan zehar kolorez aldatzen Hori izan hasieran supermarroia eta pipipi txuritzen. Ke guai. Bai. A tope baina gero sartu dut tintean. Izan daiteke. Baliteke ez. Ez da garbitzen da, ez da irabiagailuan garbitzen, ez garbitzen da... A mano, porque estropeatu daiteke. Dutxan zurekin. Bai. Aiane. Gero teknikaria dator, eta esaten dugu, baina zenbat hile daude hemen lavadora? Nola ataskatu da lavadora beste hilerekin, ez? Bai, eske txaketa bat sartu. Claro, txaketa, eta txaketa da zen. Txaketa zen, nire burutik. Claro. Baina ez dakit, aria egiten den bezala, egongo da egina, ez dakit nola... Bai, izango du teknika bat. Izango ziren hile luzeak, suposatzen dut. Ze hile hau honekin zer. Osea, izango ziren olako hileak. Tipak dauka, zera, estalita, orduan zakigu zen olako daukan. Ez que falta zaizkion azkeneko eskina, eta esan zen bargazkia egiteko, hartu zen horrela da. Aiene. Ba, nire ustez hau da, behar ez dugun gauza bat. Osea, nire bizitzak ez dut behar. Eta Xabi, zer ez dugu behar? Zer ez dugu behar, edo zer ez dugu erabiltzen ja, erabili ditugun hainbeste gauz eta ez ditugunak erabiltzen. Eta gainera daudela adinarekin lotuta. Ze azkenean esaten duzu, ni honekin ibili nintzen txikitan tal, baina karo, beste batek, gazteago den batek esaten dizu, Ja. Adibidez, Dishman, nori bilia, Dishman batekin. Ni ere bai. Osea, Dishman da hori ez, egiten dut. Diskoa, bai, gainera hori, ezin zenuela jarri hemen poltsikoan, azten zen, imposible. Eta nireak egiten zuen diska berriak sartzen zirenean, ez, nigo goratzen naiz, kentzazpiren diska berri bat, ez zuela nire Walman, ez? Dishman. Walman da kasetarena. Dishman. Oia zarrago orain. Vale, Dishmana ez zuela entzuten, ze bazeuden berri batzuk. Eta azten zen hor, Bai, soinuak eta, bueno, eta zen gainera kriston aparatoa. Orain, pum, eta kaskoak ez daukate ez da kablerik. Osa, kasko hemen, ez dago kablerik, pim, pam, pum, eta musika. Jazta, eta nahi duzun guztia. Hau zen Dishman bat, CD bat, eta zazpi abesti.
zazpia besti horiek, Eta berriz. Ez haitzu gertu inoiz, zenekitela memoriz zein izango zen urrengoa, osea, kantatzen zenuela besti bat eta gero urrengoa kantatzen Etortzen zenuen. zitzaizun, ez? Urrengoa. Eta niri batzutan gertatzen zait. diskoan memoriaz. Batzutan gertatzen zait, lehengo abestiekin, hori pentsatzen dut abesti batean eta urrengoa etortzen zait oraindik ere. Ke pasada, Spotifyen favoritotan, eta gero hortikan etortzen zaizu beste zerbait, ez? Lehengokoa zuta. Bai. Beste bat daukat, guia telefonikoak. Hori ezagutu duzuten? Bai. Osea, nik ez erabili izan dut igual. Ni ere, erabili izan dut, bai. Páginas amarillas, famosoa. Ja hori ez da existitzen, ez? Ez. Zeren páginas amarillas eta páginas blancas. Bai. Páginas txuriak ziren negoziotarako eta bar, osea, dendak eta bar, Eta amarillas dena, Era kontaktuak, zure telefonoa, zurea, nirea, derea. Bai, etxe guztiena. Bai. Ni erabili dut nor Ni da, ere. ezagizaren, zein da, ezagizaren telefona, bederatzi lau sortzirekin. Gainera zen, osea, rollo... A ber? Supermini, bai. Bederatzi lau zortzi... Eta bi abizen... Daukazu peka bat hemen, Xabi. Hemen? Bai. Bai, bakit. Hala, curioso. Men in Black. Bai. Gero, páginas amarillas, ez gehiago, bai. Bueno, idazteko makina, hori zuek nire amak erabiltzen zuen. Ni ez, Ni txikitan eta apurtu genuen gure aiton amonek makina, txikiak ginenean, bazegoen bat etxean, eta beti jolasten genuen, pipa. Bai. Eta idazten zuena hasieran gero ja ez, eta erotzen eta daukarra jabat gure gana. Drama pixka bat. Bai, izan zen drama. Bueno, eta guk erabiltzen dugun zerbait, baina igual gazte batek ez duen ezagutzen, CD-ak. CD-ak ja ez daude. Nik etxean ez daukat modurik erreproduzitzeko. Txoriak Nik usatzeko. kotxean utzi ez. CD-ak txoriak usatzeko. Bai, egia da. Gainera direak kotizatzen, ez? Boltxan. Txoriak usatu nahi dituzu, erabili CD-a. Hostia, ze Bi ona. lotzen badituzu, bi aldetatik. Baina jendeak jarraitzen ditu, egiten taldeak, eta nik ekartetu izan ditu denean beste programan, jendeak ekartzen dizu. CD-ak. Bai. Orain viniloak, ez? Viniloa daude, como super de moda orain, baina dirutza bat gozatzen dute, eta gero izan behar duzu vinilo bat jotzeko aparailua. Baina gero eta gehiago... Ari da bueltan hori, Eski ez? bueltatzen dira, orain bueltatzen dira. Modak, eta CD-a bueltatuko da? Edo Discmana, Bestia Wallmana? da superpolita, zera, como ja prozesua nola jartzen den, ez? Aparatu hori. Begira, Bai, dauka puntu romantiko estetiko bat, ez? nola esan dezakezu, zarra zarela, esan gabe. Kaset bat hartu, boligrafo bat sartu. Huetak eman! Nola bueltatzen den atzera, ez? Errebobinatzeko. Ke Hori guk fuerte. egin genuen, bai. Gero dago, keinuekin, ez? Nik adibidez, nola egiten duzu dei bat egiten ari zareten keinua. Bai, horrela. Horrela. Bai, Ronaldinho bezala. Eta horre ezakit, egiten dute hola, edo hola. Egiten dute hola, ez? Bai. Baina egiten dute ere txikiek. Bai, orain hola, baina gu egiten genuen hola. Hala! Eta zuri gertatzen zaizue argazki bat ikusten horrela egitea, aunque papera izan? Neri ateratzen zait tikori. Osea, igual argazki bat jarri eta, ze polita. Ni beste... Frenatzen naiz, baina... Serio? Bai, Ni bestelako pantailetan gertatzen zait. Osea, paper batean ez, baina adibidez... Ordenagailuan. Kutxazainan aurrekoan egin nuen nola, bueno. eta esan nuen, ostras. Ja. Bai. Eta gero, ze keinu gehiago ikusi dituen adibidez? Hau ez dut inoiz ikusi ni horren artean. Bai, egiten dute hau, Bai. Orain ja ez da hola. Fijatuko naiz. Eta jartzea... Hau ja ez da... Bueno, nik hori ez duten inoiz egin. Ez? Zuzen dituen horrelakoak? Antzerkian egiteko mimika edo? Egiten duzu horrela, ez? Bueno. Baina hori ja gazte. Nik egite. Bueno, gu gaztea gara, Ari nahi Gaztea gara! Ari zaigu! Keinu gehiago dago, eske aurreko batean ikusi nuen eta... Fijatuko nuen Dauzkazu 2 minuto. 2 minutu. 2 minutu. Zero presio, Nola esaten duzuen maite duzula norbait. Bihotzaren ikurra. Bihotzaren ikurra, orain egiten dute Horrela. Bai, pero bueno, eske hau, oneraino izan da como... Bueno,
2 urte pasa dira. Bai, eta jarri betaurreko batzuk? Jesus, berdina dizkala. Ere horrela. Eta, oie, nola egiten dute nola aie? egiten dute? Ez dakit hori. Asmatu duz presarekin. Eta, nola egiten duzue agur? Agur! Agur! Agur ikuslean maitea. Edo zapio batekin. Edo oraino, Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.